Camino Lounge dokumentala atzo aurkeztu zuten zinemira saian, eta gaur daukagu gurekin Itxaber Larreategi, ongi etorri, eskerrik asko etortzeagatik. Zuei. Zu moz, atzo estrenaldia. Ondo, ondo. Entzat, bueno, ja bingo ze ikusi da, estrenatu da filma, eta nik uste dut atzo gustora irtetzela gindea. Zer dara eta usortu zeratik, uke duzue, Josu Martinezak eta zuk, hau egiteko gerra. Ba, bueno, duela 10 urte egin genuen Sagarren denbora dokumentala. Hor, bueno, kontatzen genuen pixka bat Alfonso Etxegaray eta Cristian Etxaluzen bizitza, nola markatu den deportazioak. Eta bueno, hori zen ba atzera begirako dokumental bat esan dezagun kontatuz, ba nola joan zen haien bizia eta bar. Eta ba bueno, ba egia esan haien bizitza zegoen stand-by batean, ez? Ba, hamarkadetan. Eta orduan ba, dokumentala ere geratu zen ba, bukaera bat gabe esan dezagun. Eta orduan jakin genuen bueno, ari zirela prestatzen Euskal Herrirako bidaia, deportazioarekin amaitzeko asmoa zutela. Eta orduan ba, bueno, pentsatu genuen merezi zuela 10 urteren ostean berrartzea eta saiatzea amaiera bat ematen Sagarren denborari. Gero gehia da, ba, bueno, ba, soaz punto final baten bila eta... Eta konturatzen zara ez da hola. Hori da, hori da, bai, bai. Eta azkenean amaiera bat baino, bueno, hasiera berri bat topatu dugu, azkenean. Era bat. Haien arteko elkarrizketak eta oso bitxil dira, oso intimoak dira. Esan, azkenean bi izaera oso desberdin dira. Eta haien arteko diskusioak eta hori gidoiztatua dago edo ez? Zuek kamara jarri eta... Bai, hori da. Gure asmoa oraingoan bazen momentua harrapatzea, ez? Ba, pixka bat hori ba, nola bizi duen bikote batek, ba, hori deportazioaren amaiera, baina bertati bertara eta bidaia eta urduritasunak eta, klaro, ba, testu inguru horretan, ba... en fin, urduritasunak eta beldurrak eta zelatzen dira. Agertuko ez dena, pentsatzen dut. Gauza asko geratuko ziren. Bai, gauza asko kanpoan geratu dira, bai, bai. Bai, egon hori, deigarria da oso, ematen duela kamararik ez dagoela, ez beraien arteko harreman horretan. Bai, azkenean egia esan, ba, nik uste dut lortu dugula, egia da ere, ba, bueno, konfiantza bat badagoelako, lehendik elkar ezagutza bat, eta bueno, azkenean posible izan da horrela egitea, ez, baiek ere kamararekin, edo kamara aztea. Ose, bueno, azkenean hor du, bueno, eske dena grabatu genuen. Osa, heldu eta kamara atera eta dena grabatzen, eta orduan ja momentu baten, ba, ezin bestean, ba, kamara aztea zaizu. Hai. Historia, kontatzen dena, ez da bakarrik deportazio baten historia, edo urduritasuna, edo nola aurre egin bizitza berri bati, ez, hogeita hamairu urteren ostean, ez eta maitasun historio bat kontatzen da batez ere, ez? Bai, bai, guk, bueno, egin zitekeen beste zerbait, baina guk nahi genuen kontatu ba, Cristianek eta Alfonso bikote bezala, ez, nola bizi duten egoera hori, eta, bueno, haien gogoetak, eta bar, eta bai, enfokatu zitekeen ikuspegi askoz politikoago batetik esaterako, baina... Bai, gatazka apenas ez da agertzen, oso gutxi. Bai, testu inguru bat da, testu inguru argi dago eta karga politikoa hor dago, baina... Baina hori da, guk ez genuen horretan zentratu nahi, ez? Hori bai, testu ingurua izan zedila eta haien gogoetak ere badaude horren gainean, baina gehiago zen hori nola personal mailan nola bizi zuten eta autua ere izan da ba personaia pelikula bat egitea, haiek bakarrik bueno egin genezakeen personaia gehiago sartu, artxiboko irudiak sartu eta bar, baina eta gauza interesgarriak ere bazeuden, baina azkenan guk egin dugun autua izan da ba haiek bakarrik hitz egitea eta haiek haien historia bakarrik. Bai, oso izara desberdinak dira biak. Eta situazioari edo aurre egiteko oso modu desberdina daukate ez bakoitzak. Bai, egia esan oso bikote ezohikoa da, esan dezagun, jazteko. Hori izan behar du, derrigorrez. Bai. Izan behar du esan, Cristian bera egon da, 33 urtez, egun bidaia baino gehiago egin ditu ez, ara joateko? Bai, ba, bizitza erdi bituta hori da, ba, hiru hilabetean, hiru hemen, laguan... Uko egin amatasunari ere ez, horregatik. Bai,
Eta, bueno, eske gainera, bueno, badago gauza bat asko markatzen duena bikote hau, eta da adin desberdintasuna. Kasu Bai. honetan, normalean ez bezala, ba, Christian da, ba, Alfonso baino 17 urte nagusiagoa. Ba. Eta, bueno, gero ere izaera guztiz desberdina Bai, daukate. Kristinak berak esaten duz, petit bourgeois, dala, eta bada daukala, ez, igual Alfonso ez daukan burgesia hori edo, ez, bueno, berak esaten du, petit bourgeois, behin baino gehiagotan filmean. Bai, bai, eta gero, ba, bai, izaera, eta nola bizi dituzten gauzak, eta gero, claro, ba, ez dakite, bai, non bilatzen duen bakoitzak inspirazioa, bueno, bai, oso desberdina dira, eta momentua ere oso desberdin bizi izan zuten, ikustu dut, hombre, biak zeuden oso urduri, baina igual Christian, ba, Christianek esaten du momentu batean, eske nik ia, ez dut gehiago aguantatzen egoera hau. Bai, esaten du momentu baten hori, ez? Azken bidaia izango dela. Osea, ezingo lukelak bidaia gehiago egin, ez? 78 urte ditu momentu honetan. Bueno, iaz. 79 bete ditu oraintxe, bai. Ba, 78 urte bete zituen egunean egin zuten Euskal Herrira bidaia. Bai, irailaren batean. Eta hori da, azkenean ba berak esaten du, ez? Momentu baten, eske ez dut pentsatu nahi. Ze, hipotesi hori ere mai gainean zegoen, atxilotzen badute zer izango den. Alfonso zentzu hortan baiko harragoa da, edo ez pentsatzen du, bueno, gertatzen bada, gertatuko da, eta egingo digu aurre gertatzen denean, ez? Bai, hori da, asumituagoa dauka, baina lehen esaten izun, eski adin desberdintasunak ere justo momentu honetan asko markatzen du hori, ze, ba, bueno, eta adinak eta indarrak, ez? Christian ez da, ezen ikusten indarrarekin horri egiteko. Nekatuta dago. Bai, bueno, nik uste otoraino oso pozi dagoela. Bai, oso pozik. Bai, bai. Bai, zegero ikusten, bueno, ezakit spoiler txiki bada, baina ikusten da gero nola etortzen diren, eta bera oso pozik dago. Alfonso ez dago oso pozik dagoen, edo hain pozik dagoen. Edo. Ba, hombre, nik uste dut Christian dagoela, eta ikusten da, ez, aurpegi aldatzen zaio. Bai, ikusten da, bai. Dago asebet eta esan dezagun. Bai. Alfonso rentzat da aldaketa kosmiko bat, esan dezagun. Sao Tomen hiru hamarkada bizi eta itzuli, eske ez da itzulera bat, hori da. Da beste nonbaitera etorri da, zeberak ez du ezagutzen hau. Bueno, zenbat urtez bizi izan zen iparraldean erbesteratua, ara joan baino lehen. Ba, ez da, zazpi bat urte alako bat, zazpi sortzi. Bai, baina hori da, orduan berarentzat alde batetik leku berri batera joatea eta gero baita ere ba hiriko bizitza batetik hiri tropika, bueno, ekuatorial bateko bizitza batetik Zuberoako herri txiki bateko baserri batera. Hori eguzkia faltan botako du segur. Bai, eta besteak beste. Hasieran klimarena, baina hori arin pasatzen da hasieran irailean etorri ginen bero eta tipoak esuan jertzea gainetik kentzen. Baina gero hori, ba dira ba bueno, aldaketa bai. Itzela. Eta nola kostatzen zaigun gizakiai batzutan aldaketari aurre egitea, ez? Osea, edo resistentzia hori, ez? Eta ba. Bai, eta gero daude ere, ba, imaginatzen dut, hau ja dokumentaletik kanpo dago, ze, bueno, nonbait jarri behar zen amaiera, baina ba, imaginatzen dut asko dela ere, ba, espero duzuna, topatzen duzuna, eta bueno, saiatzen zara, ba, prestatzen, ba, eta pentsatzen ezoa zela utzi zenuen tokira, baina, klaro, gero topatzen duzunean, ba, bueno. Badago idealizazio bat edo romantizazio bat, ez? Bai. Herriaren, herri min hori, bada, idealizatu da dagoen zerbait. Hori da, ezke, baina, klaro, herri min bat bazegoen, baina ez da itzuli utzi zuen herri horretara, orduan, da pizkatea raro, eta gero, bueno, badaude decepzioak eta sorpresa honak ere badaude, nik uste. Bien artean zuzendu duzu, Josu Martinez eta zure artean, eta nola egiten da, tandem, nola ados egon zarete beti? Ba, nik esango nuke, Christian eta Alfonso baino gutxiago diskutitu duguna, baina ez ondo, egia esan nahiko ondo konpondu gara. Bueno, lagunak ere bagara oraindik, orduan. Hori esan jale hona da. Bai. Finantzatzeko crowdfundinga egin duzu baita ere, eta erantzuna oso ona izan da, ez? Ba, bai, egia da,
Bueno, ba, hori, izan da zehoz erratipikoa, ze normalean proiektu batean, ba, lehenengo ba, proiektua landu eta finantziazioa aurkezten duzu egin, oza, topatu behar da, hasi aurretik, baina kasu honetan ez geneukan denborarik, bueno, entzeratu ginen, bueno, pare bat, hilabete, hilabi barru bueltan dira, eta orduan zen, bueno, egingo dugu, eta gero grabatuko dugu eta gero ikusiko dugu finantziazioarena. Eta agia dena da, ba, ez dugula aurkeztu dugu hainbat deialditara, publikotara, baina bueno, ez dugu jaso laguntzarik. Eta, baina bueno, postekoa dena da, ba, edo, bai, asko postu gaituena eta asko eskertzekoa, ba, oso crowdfunding kanpaina bat abiatu genuen eta oso, oso erantzun ona izan genuen. Eta hori ba, alde batetik, ba, bueno, postekoa, proiektua egin ahal izatea ekarri du, baina baita ere erakusten du badagoela interes bat gaiarekiko edo dokumentalarekiko. Bueno, herriaren gainbeintzat. Hori da, bai, bai. Eta hau nola saltzen da edo nola ze bide dauka horrelako dokumental batek? Ba, ikusiko dugu, egia esan, ez dira garai honenak, ba, zertarako, baina bueno, honetarako ere ez. Inoiz ez dira izan, baina orain arekorragoak edo. Orain dela hile bat batzu pentsatu gano, bueno, ba, zinbanekin zinemaldian egongo zela hori behintzat, bueno, bada, posteko da, eta horrela egin, eta hain rekurso gutxirekin egin den gauza bat zinemaldian egotea, bueno, posteko da, baina pentsatzen genuen, bueno, itxa, zinemaldian egongo da, bero saietuko gara festival gehiagotan egoten, eta itxango dugu urtarrilera arte, ba, ber, gauza lasaitzen den, baina, bueno, ez dut uste urtarrilan gauza asko aldatuko denik, baina asmoa bada, ba, urtarriletik aurrera, ba, ba, zinemetan eta herriz herri edo, bueno, ez dakit, alduguna egitea, uhum. Baina asmoa behintzat bada, ba, pelikula... Bai, hortarako egiten da pelikula bat, ez ahalik eta jende gehienek ikusteko. Hori da. Ba, eta, datozen proiektuak edo, buruan badaukazu ez zerbait edo, momentuz... Ez, momentuz nik neuk ez, bai, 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 gainera ni, bueno, orain beste historia batzutan nabil, proiektu honetan parte hartu dut, ba, hori, ba, zehoz erre, bueno, sentimentala ere, ba, zen, ba, Kristian eta Alfonsoekin bidea hau egitea hamar urte eta gero, baina, bueno, momentuz behintzen nik. Horrekin geratuko gara, izan dela bidei sentimentala, politika baino, ez? Bai. Ba, eskerrik asko etxabertortzagatik. Mila eskerzu. Zorte hon. Eskerrik asko.